Lehenengo zaprasteko bat, motosko bikar. Hori oso politzen gelditzen da hemen, nina zira esan dut, ez dela nikoan izatiekin eskua lusatzen dutzuet. Lehenengo esku berdekin zaprasteko bat, mondostak kapri dut. Orduan, ulertik zaprasteko bat mondosku zuela. Hori inozu ezuekon, nire ustez, barneratu. Eta ez dela, nola baitz, garbi datoren esku bat. Baizik eta horrek, atzian badaukala historia bat. Eta nik lehen esan duten nire tiraka, banek izarrako nondik urten biaginean, berriro esatu dut. Emon biduntik duzuenari, pentsau, eta horren arabera, etorri zaitezte, plantementu batek. Baina mesedez, ez gaur hamen gertatu dena, obbi hau. Ez hamen gertatu dena esan gauza natural bat, normal da dela, eta guri bilduko hori dago kegula bukitzia, eta zuen esku hori hartzia, eta hori ez bagenduke hartuko izango ginakela hemen herrixaren kontra goia zeno. Eta niko iso bakarrik lehen eskatu dutzuet, bain behar ikindoken gumidapenari reflexio batekin buelta. Zer motitu zuen, horrik buelta poten buelta zuen, guentzuteko preste dongo haitu, baina uste dut ez da lagin arresa, ez da insimplia. Urrengo egunetatik aurrera, hautan hau pasatzen danean, batzartuko gara, frankelitza egingo, eta zaukoa. Público de Mercedes. Patricia, quería deciros una cosa. Has dicho que habéis cumplido vuestra palabra, pero me parece que no habéis cumplido para nada vuestra palabra y de verdad esperaba algo más de vosotros, pero vuestra palabra no vale para nada en este momento. A unos decís una cosa y a otros otra. Y lo siento, pero no vale para nada. Y en Andoain se ha visto que da igual lo que venga de arriba, que si de verdad se quieren puede hacer una cosa, se cumple. Y gracias a vosotros hoy que eres alcalde. Eta iker, zuri gauza, alkate izango zara prentzipua. Baina kontutan euki, euniko 45, eskatu daren euniko 45 beste alkate bat aukeratu da, bela. Eta zure agente izango da alkate izatea, baina hola, alkate izatea benetan tristia pentsatzen jatak zure gatxikan bebai, Eta gauza bat eskatuko zuri eta zure ekipuari. Herri hontan lortudan lana, herritarren aldetikan be, mantendu mesedez. Nik ez osatzen nike. Maiatzaren, 2008ko maiatzean, hemen, euskuen ahotikan, mozio etiko bat bideratu zen duen, etikoki izketan egon zineten, eta gaur hemen ditzen zaostena, etikoki deitzen badima zaoste, uste dut politika agintzan gabiltzanok, berriro ikastera joan beharko garala, ze terminologia aldatzeko errestasun hori ulertu ezina da. Ezin da ulertu be, oin esatea guk eskua lusatzen dutzuegu, laga, hor dago gauzia, etorri zuek, eta batu zaitxie. Zetarako aldaketa hori eskua lusatzea nahi baldin badugu. Hemen oso erreza dugu hitzeritia etikaz dimizinuak eskatzen gainera, pentsaizu, zuen paiko herritarrak dinan hori, ez gehiago, ez gutxia, bezera batekuak, ez bestekuak, eta oin, demokrazian lezio bikaina emoten ari zarete. Eta, bueno, Patricia, te quería decir que me encantó leer cuando hablabas de socialismo, porque creo que ojalá algún día nos encontremos en el camino del socialismo, pero habéis escogido gobernar desde la derecha, con la derecha y para la derecha. Yo quisiera encontrarme en ese camino con vosotros, pero no creo que sea la forma. Y es que beste rematik zoze komentatzeko, baina aquí. A mí me gustaría decir algo. ¿Qué? Vale. Bueno, nik uste dut politika egintzarako be egun tristi da gaur soaluzekua, ze pixka politikan sinisteko bide bat egon da, eta herritarren parte hartzeak ere hola adierazi dau, soaluzen inda alkarrekin prozesua horren eredu izan da, eta oin, justo lan horretan parte hartu duzuen parte batek, eta hankaz gora bota duzue oinarte egindako lan hori. Ni ustez ez dala modurik onena alkatetza bat hartzeko, politika egintza baldin bada arazoak konpontzeko bide bat, arazo bat sortuta norberak preminarik ez zegoen lekuan. Ez zegoen, preminarik herrisak bere iritzia eta bere erabaki hartu da, mondota EH Bilduri nagusitasunari honetan, ez dut amon egia da
gehiengo osoa, hori ez talako ona ez hemen eta ez inun, baina mondotzak gobernatzeko agindua. Eta zuekin bat eginda, hori be ulerte zeina, larretzek esan daren moduan, hartu duzue eta herrixan erabaki hori hankape pasatu, eta hartu duzue eta bigarren indarra, gainera, boto diferentzia nabarmenakin, zinegotira gutxiagokin, izendatu duzue alkate. Hori alda herritarron borondatea respetatzea. Nik uzot, herri honek ez da beta hori erabaki, ez dugula hori erabaki herritarrok. Eta bai da, nahi esan dut lehen, ilusurretik gertu, ilusur garbixa da, hori itxea herrixari, hola nartzea alkatetza. Eta proba garbixa horik ez dago alkatetza bat hartuta, nik uzot ezagutu hautagairik, gageri gogorrenian ere, eta ibarrenik hortaz pixka badakit, hartu da bera alkatetza eta horren triste egon dani maian jarreta, eta behar ezin negoziotaldia eta oposizioa, irabazita alkatetza bat horren triste egon da. Eta hori, adierazten dut, horrek adierazten dut dana. Zuen espresioa eta zuen egoera. Orduan horrekin, lau urtetan, ez dakitik oso zaila ikusten duen benetan, buelta emanen izatea. Eta, amaitzeko besteik ez. Hemen, gauzak konpontzeko bide bat dago. Bide hori da, herritarron iritzia eta hitza errespetatzea. Eta herrixak aukeratzen da bena, eta gero bai, danok horren alde lan eitxia. Baina horrela, herrixari iruzurre egin da politikaren lezinorik eskazena eman duzu aspalditza. Mila eskerrik.